Urianean gaude, hemen sortu zen gizaki helburu, orain dela 40 urte, eta ordutikan honea gauzak asko aldatu dira. Gehiena kontsumitze zana heroina zen. Arazo fisikoak sortze zituen garai hartan, alde batetikan gaixotasuna sidarekin eta bar, eta alarma soziala baita ere delinkuentzi asko zeolako. Gaur egun ez dago alarma sozialik. Guretzako droga printzipala momentu honetan alkohola da, baina gero jarraitzei kokainak eta gero kanabisak eta anfetak, ez da? Da gehiena dira polikonsumidorak, kontsumitzen dula alkohola kokainakin, askotan alkoholakin hasten dira, gero kokainara, pasatzen dira, edo alkohola eta kanabisa. Alarma sozialik ez dago, eta lehen gaixotasun fisikoa zan bezala sidarekin orain, lotuta dago buruko gaixotasun mentala, edo esaten zaiona, ez? Sortu zen alarma sozial bat zegolako, eta sortu zen heroina edo droga hori kontsumitzen zituzten pertsonentzako arreta bat emateko. Misioa nolabait esateko berdina da, gure helburua da adizioak edo droga hartzen dituen pertsonei arreta ematea, baina nola asko aldatu da nolabait adizio mundu hori ez dalako bakarri sustantziakin, baizik sustantzia gabekoak ere, konportamentalak, orduan guk egiten duguna da pertsona etortzen denean balorazio bat egin. Eta horren arabera, ate batetik, beste ate batetik sartzen da. Adizio konportamentalak. Hori pandemiatik hona geruta gehiago dago, jokua, batiz bat, adibidez erosketak ere bai, nik urtero ikusten dut geruta komplikatuago dela. Nik uste nahiago izaten dutela esatia semea, alaba, nire parejak arazoa dauka alkoholena edo kokaina hartzen du, esatea gaixotasun mentala daukala.